Zer da zehazki Biba ardoak? Esan kooperatiba bada, ezta? Bai, bada proiektu nahiko berritzailea, erranen genuke, Euskal Herrian bakarra bere forman, eta lehen aldia da, Euskal Herri osoko mahastizain ardogile txikiak eta gaina ekologikoak, baina lehen aldia da, biltzen direla Euskal Herri osokoak egitura berdinean. Biltzen dituzuna gaina, ezta? Zu zea artistesetako bat, ezta? Ni nahi sortzailetakoa, ni ostalari hoia naiz, eta, bueno, gaur egun kooperatibaren koordinatzailea eta zuzendari komertziala. Baina azkenean da, mahastizainen proiektu bat, ez? Azkenean txikiak elkartu eta denon artean Euskal Herrian ere ardo kultura bizi berritzea. Bai, areagotu eta erakustarazi, ardo gile txiki horiek azaleratu, ezta? Bertako ardoak Euskal Herrian zabaltzeko. Zenbat upategi o ekoizle o zenbat zaudete bertan sartuta? Bai, hasieran 10-11 bat ginen, orain justo 5 urte bete ditu gainera, eta gaur egun ja 17 etxalde edo mahasti upategien ardoak komerzializatzen ditugu eta banatzen ditugu Euskal Herri osoan. Ze ona. Bueno, eta badakit hor gakotako bat ekologikoen inbiarra lan, ezta? Hori da. Gure kooperatiban, banaketa kooperatiban parte hartzen duten proiektu guztiek, hainbat ezaugarri betetzen dituzte, komunean ditugu hainbat zutabe. Bata da, mahastizain ardogile izatea, txikiak izatea, eta bestea da, ekologikoan lan egitea, eta gainera horren zigilua izatea. Guretzako hori ezinbesteko da. Ze ona. Ba, esatik gana, beti esatea, ez da, ekologikon zaila da, ia zinezkoa da, baina ikusteak jendeak iteula eta ondo iteula gaina, ez da? Euskal Herria... Ez da erresa, oso klima desia dakau, ez da, mahastilantzako, ez da? Hori da gauza, Euskal Herrian gutxienez bi klima nagusi ditugu, Atlantikoa eta Mediterraneoa, eta Atlantikoan eta Mediterraneoan ez daude balintza berdinak bai mahastia lantzeko eta bai ekologikoan aritzeko. Zure aldean, Zarautz aldean, 1.600-1.800 milimetro erortzen euria urtean, eta hori esagerazioa. Muturreko mahastitzaintza da egiten dena hor. Dudik gabe. Eta zesan behar nizun, adibidez, esan dezunean, bertan egon behar dutenak ekoizle txikiak dira, zer da deitzen zaio ekoizle txiki bat, no? Arte aldu iritsi. Guretzako txikia da bere denbora gehiena eta bere oinak mahastian ematen dituena. Eta azkenean gure ardoak erraten dugu mahastian egiten direla. Eta hortik ja hasten denean beste zereginetan, edo hegazkinak hartzen ardoa saltzeko munduan, hori hasten da pizkate galtzen txikiana. Ez da berdina alde Atlantikoan edo Mediterraneoan, balintzengatik, baina azkenean dira bikote bat, 3 anai, familia txiki bat, hori dira pizkat gure profilak. Ona. Bueno, eta nundarrak dira, edo zer, pentsatzen dut denak Euskal Herrikoak dialare. Hori da, laugarren oinarria, Euskal Herriko edozein eskualean, edozein lekuan instalatuak egotea, eta baitugu Bizkaiko mendebaldetik eta Zuberoaraino, eta baukagu Gipuzkoako barnekaldetik eta Bardeak basamorturaino. Beraz, Euskal Herri osoko eskualetan baitugu mahastizainak. Ze ona. Bueno, eta nolatan da zergatikan hasi zinan honei forma ematen? Bai, aipatu duanez, ni ostalari hoia naiz, eta neukan jatetxean gure filosofia zen 150 kilometrotako produktuekin lan egitea bakarrik. 150 bueltan. Hori da. Eta, ardoarentzat, ematen genion pixkat gehiago, eta hori ere koherentizatu egin behar du, hasi gara bilatzen ere hurbilago, eta horrela zinen Euskal Herritik bilatzen, eta paradoxikoki, erresagoa zen ekartzea ardoa Frantziaren beste puntatik, Araba Errioxatik baino. Eta hor da, hasi ginena pentsatzen, bazela ordua, bazela momentua, Euskal Herrian olako egitura sortzeko, eta ez bakarren nire jatetxarentzat. Gainontzekotan, erresago iristeko leku guztitara. Denentzako, denen eskutara egotea. Ze garrantzitsua, zeatik. Nik inun kurso bat marketing, gaina Mondragoneko unibertsitatean. Eta haiek garbi argi esate zuen, marketingako esate zuen. Oso garrantzitsua da produktu hona izatea, oso garrantzitsua da enpresioan sartzea. Baina garrantzitsuena jendean eskura iristia. Hain zuzen ere. Zeatik anezatzen, zu da limakazu, uneko produktuik onena. Da limakazu zera. Baina jendeak ez badakat dendan eskuragarri. Odeitzen mazu komertziala, eta ez baizu ekartzen, hori da. Gio zailtasunak erosteko. Eta horban bi bardoak nolabait egiten duzu bi hori, gure mahastizain ardoi txik ekologikoen artean, eta
profesionalak eta publiko orokorraren artean. Zona, eta Arturo, nola lortzen duzu hori? Zela kasu zuen, guain gune bat bertara iristen dira ardo guztik eta zuek komertzializatzen dizu, nola kudeatzen Gu duzu? badaukagu biltegi zentral bat, Vale. eta biltegi horretatik daukagu logistikaren bidez Euskal Herriko edozein txokora iristen gara 24-48 orduetan. Nun zaudete kokatuta? Hernanin daukagu biltegia, eta gero erran bezala Euskal Herri osoko profesionalei eta herritarrei zerbitzu ematen diegu. Ze, ona, noiztik zaudete honekin martxa? Noiz hasia proiektu hau? Oraintxe bertan 5 urte bete Bost ditu. urte bete dituzue. 2018an hasi ginen pizkata hausnartzen, baina ja 2019ko San Isidro egunean, nekazarien egunean, Egunean, hasi osatu zineten genuen martxan. kooperatiba, hori da. Beitu zartu